Ebaluazioa erronka izan da beti, zer eta zertarako egiten dugun hausnartzera eraman gaituena. Baina zer da ebaluatzea? Haurren ongizate eta konpetentzien garapena albideratuko duten proposamenak eskaintza dakar ebaluatzeak intrinsikoki. Haurrak behatu, eskaintzak eta esku hartzea doituz. Horretaz gain, haurraren ezagutza eta informazioa jasotzea ere eskainiko dizkigu ebaluazioak, profesional taldeari eskola familia bitarteko harremanarekin. Profesional talde osoaren esku hartze bateratua beharko du ebaluazioak, prozesu praktiko eta eraginkorra izango da, zaindua eta erakargarria. Haurra jaiotzen denetik konpetentea den pertsonantzat ulertzen dugu. Gizarte eta familia testuinguru batean bere konpetentzia garatzen joango dena. Testuinguru horretan, ebaluazioa beharrezkoa da esku hartzea eta estrategiak bere beharrizanetara doitu daitezen. Haur bakoitza bakarra da. Horretarako gure begirada haurrarengandik haratago joan behar da. Kontestua behatzeari ekin behar diogu. Helburua beraz, haurra ebaluatzea da. Jakinda, bere konpetentzien garapen gorena, ongizate, babes eta segurtasun afektiboa bermatzen duen ingurune batean gertatuko direla. Ebaluazioaren sorta hau 2 ataletan banatu dugu. Lehenengoa, haurra eta ebaluazioaren ingurukoa izango da. Bigarrena, hezkuntza prozesuen ebaluazioaren ingurukoa izango da. Zer esango dugu atal bakoitzean? Lehenengoan, haurraren inguruan hitz egiten dugunean, printzipio psikopedagogikoak eta hor, psikologia evolutiboa, haurraren potentzialtasuna, testuingurua, familia eta eskola, eta haurraren garapen harmonikoa eta blokeoen inguruan hitz egingo dugu. Beti ere, testuingurua ahaztu gabe. Bigarren atalean, hezkuntza prozesuen ebaluazioaren inguruan hitz egingo dugu. Hemen, zertarako ebaluatzen dugun, ebaluazioaren helburuak, zer ebaluatzen dugun, eta ebaluazioa aginduaren inguruko xehetasunekin bukatuko dugu sorta hau. Haurra eta ebaluazioa. Printzipio psikopedagogikoak. Psikologia evolutiboa. Haurreskola, haurrek berezko dituen konpetentzien garapena albideratu behar duen espazio gisa ulertzen dugun honetan, ebaluazioa egunerokotasuneko praktikan aldaketak eta gogoetak sortuko dituen elementua izango da. Garapena testuinguruaren harremanean ematen da. Horregatik, fokoa haurreskolako testuinguru horretan jarriko dugu. Horrek ahalbideratuko duelako haurren potentzialtasun guztien edatzea. Testuinguru horretan egiten den akonpainamentua ere oinarrizkoa izango da errespetu eta konfidantzatik egiten dena, garapen prozesua bermatu dadin. Haurrengan konfiantza hori jarri ahal izateko, haurren garapenari buruzko ezaugarri orokorrak ezagutu behar ditugu. Gure behaketa eta interpretazioa errealitatearen isla izateko. Begirada honetatik, aurreko moduloetan landutako atxikimenduaren teoria eta neurozientziak eskaintzen diguten markoa oinarrizkoak izango dira. Haur bakoitzaren ezagutza izateko eta behar duen akonpainamentua egiteko. Atxikimenduaren teoria. Atxikimendua, pertsona guztiek duten oinarrizko behar izanetako bata. Berezitasuna da, haurraren gertuko pertsonek baino ezin dutela behar izan hau asetu. Atxikimendu honek, haurrari, ingurunea esploratu eta bizitzeko esperientzia guztiek ikasteko aukera emango dio. Neurozientziari buruzko ikerketek diote, garunaren garapenean bizitzako lehen urteetan bizitakoak eragina duela. Eta haur batek bere ama, aita, edo atxikimendu lehen figurarekiko duen harremana ondorengo garapen psikoafektiboan eragina duela. Garapenaren begiradatik, haurrak lehen 3 urteetan bereganatutako atxikimenduak eragin zuzena izango du ondorengo izango dituen harremanetan. Horregaitik, atxikimendu segurua lortzea bere bizikoa izango da haurrarengan. Haurreskolan, gure hartu emanen kalitatea oinarri izango da, haurraren ondorengo etapetako ikaskuntza prozesuetan. Lehen urtetako atxikimendu segurua garapenaren oinarri delako. Guzti hau esan da, hauek behatu beharrekoak. Haur bakoitzari eskaintzen dioguna, gurekin atxikimendua lortu ahal izateko,
nondik egiten dugu irakurketa, nola jasotzen ditugun mezuak, haurra besteekin nola harremantzen den, harremanak nola kudeatzen diren, parte hartzea, ingurune fisikoarekin nola harremantzen den, espazioa, harremana, denbora. Ondoren, praktikarako ideiagako batzuk emango ditugu. Eskolan, giro ziurra eskainiko diogu aurrari, hitza eta keinuen bidez, aurra akonpainamentua, behatua eta aitortua sentitzeko. Hitzak eta mugimenduak, harmoniko eta pausatuak izango dira. Estimulu bisual eta entzumenezkoak zaindu egingo dira. Izan ere, zaratak ziurtasun falta sortu dezake, eta gehiegizko estimulazio bisualak asko urduritu ditzazke aurrak. Bizitzako lehen urteetan, ingurunearekiko sentsibilitate handia dute aurrek. Horregatik, giroa asko zaindu behar da. Aurreskola haurrarena da. Eurak hor egon bitartean, elkarrizketaren erdigunean egon behar dira. Sarrera irteeretan. Arreta haurrarena izan behar da. Helduen arteko elkarrizketak beste momentu batzuetarako utzi behar dira. Eta aurrez aurre egin beharreko edozein komentario aurra presente dagoela gogoratu behar dugu. Eta egiten eta esaten dugun guztiari erreparatzen diola. Heldua, erreferentziazko figura izan behar da. Momentu batzuetan alde egingo duena, baina sekula desagertuko ez dena. Horregaitik, aurraren bistatik alde egiten dugunean, abisua emon behar diogu. Logelara noa, komunera noa, laizter hemen izango naiz, bere begi bistatik kanpo egonda ere, ahotsarekin presente egon gaitezke, aurrak ikusten ez gaituen lekuan bagaude. Eta horrela, berarekin, harremana kontaktua izaten jarraitu, presente egon. Famili ateak zabalik dituen eskola izatea bere bizikoa da, aurrekin atxikimendu hori lortzeko. Aurreskolak komunitatearen parte direlako. Aurren arazo, haserre, protesta, frustrazioi ematen diegun erantzun eta esku hartzeaz kontziente izatea oso garrantzitsua da. Eskola eta familia arteko lehen harremanak, bilerak, eskola ezagutzeak, aurra eta bere hezitzailearen arteko atxikimendua ziurra garatzen joatea ahalbideratuko dute. Familiarengandik jasoko duen informazioarekin. Psikologia evolutiboari buruz arigarren honetan eta atxikimenduari buruz hitz eginda, orain neurozientziari helduko diogu. Neurozientziak oinarri teoriko eta azalpen neurobiologikoak ematen dizkigu, esku hartze pedagogikoarekiko eta honen ebaluazioa egiteko. Gako batzuk ematen ditu. Ambientea, jarrera eta nerviosistema faktore interdependienteak direla. Garun, plastizidadea, aurra txikiagoa izan da, gehiago garatzeko aukera duela. Jaiotzean, aurraren garuna heltzen ari da. Honek, abantaila bat dakarkigu. Plastizidade gaitasun altua izan da, neuronen arteko konexioak egitea ahalbideratzen duela. Eta hauek, inguruko giroarekin eragin zuzena izango dute. Hau da, elkar eragina dago, garuna, gorputza eta jarreraren artean pertsona batek bizi duen esperientziekin. Ikerketek adierazten dutenez, bizipenek eragin zuzena daukate neuronen artean sortuko diren konexioetan. Garunak, aldatua izateko duen gaitasuna, ingurune eta esperientziagaitik neuroplastizidadea deritzo. Hau, garapenean dagoen garun bat edo heldu batena izan daiteke. Honek, garuna flexiblea dela esan nahi du. Beraz, bizi ditugun giroak eta elkarrekin bizigaren pertsonek garunaren estrukturan eragina daukagu. Hau da, giroak pertsonaren portaera, jokaera aldatu egiten du. Eta honek, nerviosistemaren egitura. Eta aldi berean, nerviosistemaren egitura honek eta bizipenek pertsonaren jokabidean ere eragiten du. Beraz, guzti honek eragina izango du ingurunearekin harremantzeko moduan eta eskaintzen zaion kontestuaren arabera. Izan ere, bizitzako lehen urteetan inguruko giroak eragin handiagoa izango du
gure garuneko estrukturaren aldaketan, orain arte esan dugun bezala. Beraz, badaude gako batzu garunaren garapen egoki bat albideratuko dutenak, eta kontrara, nerbio sisteman alterazioa garatu eta ondorioz jarreran eta prozesu kognitiboetan eragina izango dutenak. Hala nola, larreiko estimulo bisualek, zaratek eta jarrera zakarrek. Honekin lotuta, hemen praktikarako ideia batzuk. Gehiegizko estimulazioa kontraeraginkorra izan daiteke. Horregatik, haurrari ez diogu objektu gehiegi eskainiko. Berriak atera aurretik, hasieran zeudenak gorde egingo ditugu. Pantaila eta telefonoak eskolatik kanpo geratuko dira. Gelako proposamenak irekiak eta malguak izango dira. Garapen baina ezberdina duten aurrei erantzuteko. Izan ere, ikerketa ezberdinek diote, aurrei beren garuna egiteko prestez dagoen egitekoa eskaintzen badiogu, ikasteko gaitasunean urritasuna sortu dezakela. Haurreskolak giro lasaia eta estimulo neurtuekin eskaini behar du, haur eta taldeari egokitutakoa. Estimulazio goiztiar batek estresa sortu dezake haurrarengan, eta honek ikasketen prozesuan oztopatu dezake. Baita nahaste emozionala eragin ere. Estimulu gainkarga duen giro batek pertzepzio eta atentzio jarraitu baten prozesuak oztopatzen ditu. Estimulu berriek haurraren arreta hartzen dutelako aurretik jasotakoa asimilatzeko gai izan aurretik. Horigatik, materialen, altzarien, zein pareten koloreak zaindu egin behar dira. Giroa eta gela ahalik eta material naturalenez eta kolore neutroekin izan da. Estimulu gehiago dauzkaten uneak eta deskantsu eta lasaitasunerako momentuak ere tartekatu egin behar dira. Gelako antolaketak, gelako eskaintzak anitza izan behar da. Hau da, haur guztiek era autonomoan aukeratu dezaten beraien behar izan eta gogoetara egokitzen dena egiteko. Lehen esan bezala, mugimendurako eta deskantsurako espazioak ere eskaini egin behar dira. Psikologia evolutiboak esaten diguna ikusita, orain haurren potentzialtasunari helduko diogu. Etengabe aipatzen gauden bezala, haurraren konpetentzien garapena ingurunean eskaintzen zaion horri guztiz lotuta dago. Beraz, haurreskolaren autoebaluazio jarraia guztiz justifikatua dago, haur eta familia bakoitzaren ezaugarrietara egokitzeko. Izaki soziala gara eta besteak behar ditugu bizirauteko. Zaintzak ez dira bakarrik behar izan fizikoi erantzuna emoteko izango. Behar izan afektiboak eta atxikimenduak ere erantzun bat behar duelako. Hortik, zaintzaren inguruko harreman egonkorrak garatzen joango gara. Eta hauekin, haurrak bere niaren eraikuntzaren garapenean aurrera egingo du. Bere psikismoaren egituran. Fase honetan, gorputzak ere garrantzi handia dauka. Haurra gorputza delako. Atxikimendua. Deno dakigun bezala, atxikimendua ondoren etorriko diren harremanen oinarria da. Mundua ulertzeko, zein bere burua ikusteko ere bai. Atxikimendua eraikitzeko aukera, helduaren erantzun sentikorraren ondorioz sortuko da. Horretarako, heldua eta haurrak bidaltzen dituen mezuak ulertzeko gaitasuna izatea garrantzitsua da. Izan ere, haur bakoitzak bere komunikatzeko era du, eta helduok mezu horien araberako erantzunak eman behar ditugu. Haur batzuk izan daiteke kontaktua behar izatea, beste batzuk distantzia. Hau da, haur bakoitza norbanako bat da, eta haur bakoitzaren mezuak ezberdinak izan daitezke, eta haur batzuek helduarekiko sentsibilitatea handiagoa exigitzen dute, beraien dagokien erantzuna emateko. Helduok haur bakoitzari bere erantzun doitua eman behar diogu. Ingurunea arakatu eta ezagutzea. Honek, erreferentzi zuzena egiten dio, haurrak inguruan duen hori ezagutzeko daukan berezko inpultsoei. Hau, inguruko estimuloek baldintzatuko dute. Esplorazio eta esperimentaziorako aukerak, aniztasun sentsoriala eta dauzkagun objektu eta materialen kalitatea, jolasa izango da.
Haurrak bere barne mundua proiektatzeko modua, inguruan dituen objektuen esperimentazioaren bidez. Aldaketa nabaria lehen zikloaren bukaeran, mundu simbolikoan, hasten direnean gertatzen da. Beldurra sentitzea. Beldur izatea, esplorazioa erregulatuko duen estrategia evolutibo gisa ulertuko dugu, atxikimendu sistema aktibatuz. Honen desaktibatzea, helduaren erantzunaren araberakoa izango da. Beldur sentitzea, helduaren erantzun edo presentziarik gabe, ansiedade edo angustiara eramango baititu haurrak. Haurrek helduaren presentzia behar dute. Erasoa. Honek, defentsarako jarrerak pizten ditu, arriskua sentitzen denean. Hauek atxikimenduaren kalitateaz baldintzatuta daude. Berdinen arteko harremanak. Hau ere, atxikimenduaren kalitateaz guztiz baldintzatuta dago. Jarraian, praktikarako ideiak aipatuko ditugu. Hauek autoebaluazioarekin lotuta egongo dira. Atxikimendu figuraren erantzunaren araberakoa izango denez, haurraren garapena, autoebaluaziorako gako hauek lagunduko digute. Hezitzaien formazio pertsonala. Haurrarengan behaketa objektiboa egin ahal izateko, zer gertatzen ari den edo zer resonatzen edo euskeraz durundatzen digun bereiztu dezagun. Lantaldean, autoebaluaziorako praktikak aurrera eramatea. Hausnarketara eramango gaituzten egoerak sortuz. Eguneroko zaintzak modu antolatu eta goxoan egin. Babesa eta ongizatea eskaintzeko. Fardel aldaketak, bazkariak, eskua garbitzea, loa. Familia eta eskolaren arteko komunikazioak izatea. Haur bakoitzaren beharrizanak ezagutu eta ulertzeko. Honetarako komunikazio kanalak ezarri behar dira. Komunikazio hori sistematizatzeko. Juegos de placer compartido edo placer partekatua albideratzen duten jolasak egitea. Hala nola, masajeak, balastak, orraztea, psikomotrizitatea, azken finean. Marko hauetan haurrari adierazteko, deskargatzeko eta emozioa partekatzeko aukera emateko. Testu inguruak, familia eta eskola. Familiarekin elkarlana eta ezagutzea oso garrantzitsua da. Horregaitik, familia ezagutzeko uneak eta guneak finkatu behar dira. Honek, gure esku hartzea fintzen lagunduko digu. Haur horrek behar dituen tempo eta egiteko moduak ulertuta. Horretarako, sentsibilitate handia duten hezitzaileak behar dira. Presentzia jarraitu eta egonkor bat eskaintzeko. Honela, familiek ere beste begirada bat izango dute haur eta eskolarekiko. Testuinguruak garapenerako aukerak emateko material eta espazioaren diseinua harmonikoa eta ordenatua izan behar da. Horregatik, espazioen ebaluazioa egin behar da. Espazio, altzari eta materialak. Espazio eta materialek mugimendu autonomoaren bidez, esplorazioa, manipulazioa eta harremanetarako aukera eman behar diete. Hiru printzipioi erantzun da, eskaintza guztiek haur guztiei erantzuteko aukera eman behar diete. Esploratu, manipulatu, pentsatu, erabakiak hartu, hipotesiak planifikatu, aurre ikusi. Jakin badakigu ere, prozesu hauetan oraindik modu inkotzientean egiten dituztela. Testuinguruari buruz hitz egiten dugunean, eskola bera, zein herri, hiritan eta bertako ezaugarriak aintzat hartu beharko genituzke. Haurreskola komunitatea ere badelako. Praktikarako ideiak. Familiei harrera ona egin behar zaie eskolaratzean. Familien presentzia bermatu behar da, eta malguak izan familia bakoitzaren errealitate eta behar izanekin. Elkarrizketak, agenda eta komunikazio kanalak bermatu behar dira. Familiek behar duten akonpainamentua egin, errespetutik eta sentsibilitatez. Hausnarketa prozesuetan, jakinda beti entzun nahi dutena ez dugula esango. Familientzako topaguneak eskaini, kafetertuliak, garapen harmonikoa eta blokeoak. Haurrari behar duen hori eskaintzen saionean, berezko dituen gaitasunak edatu eta garapen harmonikoa izaten du. Baina batzuetan blokeoak ere ematen dira. Blokeoak beharrizanak erantzun barik geratzen direnean ematen dira.
eta horren ondorioz lehen haurtzarotik korazak eraikitzen dira, erasokor diren jarreretatik babesteko. Biziraute psikikorako babesa da. Garapenean nahasmenak adierazten dituzten haurrek, helduon partetik erantzun doitu eta sensiblea jasotzen ez badute, blokeerako arrisku egoeran egon daitezke. Blokeo hauek identifikatzeko pistak, garapenerako arreta goiztiarreko protokoloen alerta seinaleek emango dizkigute. Haurra eta ebaluazioaren atala amaitutzat emango dugu. Bertan, dakizuen bezala, printzipio psikopedagogikoen inguruan hitz egin dugu. Orain jarraian, hezkuntza prozesuen ebaluazioaren inguruan hitz egingo dugu. Eta hemen, zertarako ebaluatzen dugun, zer ebaluatzen dugun, eta nork ebaluatzen duen hitz egingo dugu. Zertarako ebaluatzen dugu? Zeintzuk dira ebaluazioaren helburuak? Ebaluazioak bi gako ditu. Bata, haurraren garapena baloratzea, eta bestea, eskaintzaren egokitasuna aztertzea, haurraren behar izanei doitzeko. Haurra, banaka ebaluatzeaz gain, talde dinamikaetan ere ebaluatzen da. Ebaluazioak egiten dugun horren kontzientzia hartzera garamatza. Beraz, ebaluatzea horrela azalduko genuke. Haurren ongizatea baloratu, bere garapen harmonikoa albideratzeko. Honekin batera, hezitzaile eta familien ongizatea ere aintzat hartuko da. Haurren garapen eta ikaskuntza prozesuetan sakondu. Haurraren garapen fase bakoitza identifikatzen jakin, proposamen doituak eskaintzeko. Jasotako informazioa familiekin partekatu, baita haurrarekin harremana duten beste hezitzaileekin ere, esku hartze bateratuak zehazteko. Praktikari buruzko hausnarketa eta autoebaluazioa egin. Jakindakigun bezala, haurren ongizatea familien ongizatearekin lotuta dago. Horregatik, familiek ebaluazioaren ezagutza eta errealitatearen kontzientzia hartzeko balioko die. Autoebaluazioa. Praktika ebaluatzen denean, hezitzaile bakoitza ebaluatzen da. Norbera bere egoeraren kontzientzia hartuz. Proposatutakoak zentzua duen, haurrekin nola harremantzen den, familiekin nola harremantzen den, baita lantaldearekin nola harremantzen den ezagutzeko balioko duena. Automatismoen edo norbere segurtasun falta eta resistentziekin kontzientzia hartzeko ere balio du. Honetarako, hezitzaileak baloratuak sentitzea oso garrantzitsua da. Zer ebaluatuko dugu? Testuinguruan oinarritutako ebaluazioa. Testuinguruan oinarritutako ebaluazio batean, haurren elkarreragina duten elementu guztiak ebaluatuko ditugu. Hurrengo elementuak aipatu daitezke. Haurrengan behagarriak diren elementuak eta testuinguruan behagarriak diren elementuak. Atxikimenduak, espazio eta materialak, denborak. Testuinguruaren diseinua bideratzen duten oinarrizko printzipioak elementuen ebaluazioa egiteko ere lagunduko digute. Adibidez, bizigarritasuna, berton bizi diren pertsonen ongizatea eta konforta. Zabaltasuna, espazioa bizi duten pertsonek mugitzeko aukera izatea, proposamenak globalak izatea eta espazioak esperimentatzeko eta zailtasun maila zabaltzeko aukera ematea. Aldi berean, nortasuna ere bai, definitzen duen ezaugarria dituen, eta nortasun hau haurreskolako dokumentuetan jasota dagoen. Narratiba. Prozesuetako bizipenetan aztarna uztea. Honek prozesuak dokumentatzea dakar. Autonomia. Aukeratzeko aukera izatea lehen etxiko da. Erabakiak hartzea aintzat hartzen da. Haurrak bere kasa egin ahal izatea. Segurtasuna. Ekintza ahalbideratzen du. Arrisku fisiko eta afektiboa izan gabe. Lasaitasuna. Presa barik jarduna ahal izatea, bakoitzak behar duen denborarekin. Kolektibizazioa eta individualizazioa. Norbanakotik besteekin konpartitzerako bidea egitea eta alderantziz. Nitik gura. Kantitatea eta barietatea. Haur kopuruari doitua. Erronka.
erronka kognitiboak eragiteko. Interesa, haurrak aurkezten zaion horrekin hartu emana izatea. Multisentsoriala edo anitza zentzumenei dagokienean. Kanal sentsorial ezberdinen bidez sentsazio berriak eragitea. Eta azkenik, ekimena, haurrek erabakitzea ahalbideratzea. Jarraian, praktikarako ideia batzuk. Testuinguruak haurrek esperimentatzea eta kalitatezko harremanak izatea ahalbideratu behar du. Zertara eta zeinekin jolastuko duen aukeratu ahal izan behar dute. Honetarako, testuinguru estrukturante edo egituratua eskaini behar zaio, segurua, arau eta muga argiekin. Materialak anitzak eta aberatsak izan behar dira. Adibidez, azal lehorrak, umelak, zakarrak, opakoak, distiratsuak, zehargarriak, transparenteak, denborarekin zahartzen dire materialekin, egurra, landareak, oihalak, zein beti berdi mantentzen direnak ere bai, beira, altzairoa. Kolore, aukera kromatikoa eskaintzea, oinarrizko kolorez gain. Koloren arteko ezberdintasuna barneratzen joateko, gamak, azpitonoak, kontrastea eskaintzen duten koloren proposamenak. Espazioaren diseinua edozein momentutan aldagarri izango den espazioa izango da, haurraren behar izanen arabera. Finko dauden altzariak ere, erabilera ezberdina izan dezakete eguneko momentuaren arabera, baina beti orden batekin. Gauzak aldagarriak badira ere, haurrek permanentzia behar dute seguru sentitzeko, eta honetarako espazio eta materialak mantentzea erreferentzia emango die. Gogoratu, kanpoko ordenak barneko ordenean laguntzen duela. Etxe baten moduko giroa izatea lehen etxi behar dugu. Abegikorra eta harmonikoa, material naturalak, kolore suabeak, inpertsonalak diren espazioak ekidituz, hotzak, uniformeak eta inpertsonalak direnak. Espazio txuriak egotea ere komeni da, estimulo bizualen gainkargarik ez izateko, eta gainontzeko zentzumenak ere martxan jartzeko. Eta ordenaren, segurtasunaren, mantenuaren, zein higienearen maila on bat izateko. Haurrek bete ditzazketen espazioak izan behar dira. Kaosa ordenean transformatu, suntsitu eta batzeko aukera ematen diena. Hezitzaile taldearen eta praktikaren autoebaluazioa. Haurra protagonista bada ere, hezitzaileak garrantzia handia hartzen du, bera izango delako harremanak sortu edo ahalbideratuko dituena, eta aldi berean, atxikimendu erreferente bihurtuko da haur eta familientzat. Beraz, hezitzaileak ere ebaluagarriak izan behar dira. Ebaluazio hauek egiteko, espazio eta uneak eskaini behar dira, eta arreta handiagoa jarri behar zaio aukerei helburuei baino. Norbere beldurrei eta ziurtasun faltei entzutea dakar honek, jasotako evidentzien analisia egin ahal izateko. Hezitzaileak haur bakoitzaren eskuhartzearen ebaluazioa egiteko, hezitzaileon arreta eta sentsibilitatea agerian utziko ditugu. Hau da, haur bakoitzaren ezaugarrien arabera doitzen joango da gure eskuhartzea eta gure jarrera. Prozesu honek etengabeko doikuntza bat eskatzen du. Hau da, haur bakoitzak behar duen erantzuna eta guk ematen diogun araberakoaren doikuntza jarrai bat izango da. Honek, haurraren segurtasunari eta bere atxikimendu seinalei erantzutea izango du lehentasun. Horregatik, hezitzaile taldean, bakoitzak bere funtzioak zehaztu behar ditu eta gure esku hartzea behin eta berriz aztertu, doitu eta hobetuz joango gara. Hona hemen praktikarako ideia batzuk. Hezitzaile taldearen garapen pertsonal eta profesionala zaindu behar da. Eskola sistema bizi bat da eta berton ongizateak elkarreragina dauka. Konfiantzazko giro bat izan behar da. Epaiketarik gabekoa, hezkuntza praktikari buruzkoak partekatu daitezken lekua. Deskargarako, hausnarketa pedagogikorako uneak eta guneak eskaini behar dira hezitzaileon artean. Erabakiak hartzea sistematizatu eta hartutako erabakiak sozializatu behar dira. Aldaketetarako adostasuna adierazi
eta horretarako jarraitu beharreko pausuak ere adierazi egin behar dira. Une eta gune hauek jarraikortasun bat izan dezakete, koordinazioak besteak beste, eta ostean egindakoaren dokumentazioa, akta jaso eta dena idatziz geratzea ere garrantzitsua da. Denbora, material eta espazioen ebaluazioa. Eskolako errealitateak haurraren harreman ezberdinei erantzuten die. Berdinekin, helduekin, baita denbora zehatz batean, espazio batean materialekin izango dituen harremanei. Kontekstu honen arabera, haurrak egingo duena ezberdina izango da. Material eta espazioaren ebaluazioa. Espazioa garapenaren ahalbideratzaile izan daiteke. Hau ebaluatzekotan, haurren behar izanei nola erantzuten dien jakiteko. Espazioa bizi duten pertsonek harremantzeko lekua izan behar da. Espazioa kurrikulunaren parte bezala hartzen da. Gogoratu, Reggio Emilian eta Malagutzik nola esaten duen. Espazioa ere hirugarren hezitzailea deitzen diote. Espazioaren konfigurazioak lotura zuzena dauka eredu pedagogikoarekin hain zuzen ere. Espazio fisikoa arkitekturak definitzen du, baina bertako altzari, material eta objetuek eta hauen antolamendu edo aurkezpenak ere eragina dauka sortuko diren hartu emanetan. Helduei, familia eskainiko zaizkien espazioak ere aintzat hartu beharrekoak dira. Eta hona hemen, espazioak ebaluatzeko irizpide batzuk. Erabilera, irizpide estetikoa eta sortzen duen giroa, azpi espazioen antolamendua, helduarekin atxikimendua garatzeko, berdinekin harremana sustatzeko, deskantsurako, jatorduetarako, mugimendurako aukerak zabaltzeko. Diseinua modu malguan egitea, beste behar izan batzuei ere erantzuteko. Kanpo espazioak baleude, barrukoaren jarraipena izan beharko lukete. Guneka edo ambienteka diseinatuta edo sailkatuta dauden ere zehaztu beharko litzateke. Hau da, espazio simbolikoa, esperimentaziorakoa, mugimendurakoa, harremanetarakoa, behar izan biologikoak asetzekoa, higienea, loa eta jana. Materialek haurraren garapen afektibo, kognitibo, fisiko eta soziala ahalbideratuko dute. Harreman estua dago material eta jolasen artean. Ekintza eta harremanetara bideratuko dituztelako proposatzen diren moduaren arabera. Materialen kantitatea haur kopuruarentzako asko edo gutxi diren eta izaeraren egokitasunak jolasa oztopatu dezake edo orden faltaren sentsazioa emon. Eskolako materialak ez dira zoriz aukeratuko. Denek daukate zer eta zertarako. Eta beti haurraren eskura eskainiko dira, berak aukeratu ahal izateko. Materialaren ebaluazioak haurrak egin ditzakeen erabilpen ezberdinak ebaluatuko ditu, momentu evolutiboaren arabera. Esplorazioa, esperimentazioa eta objektuen ezaugarriak identifikatzearena. Jolasa, esangura edo intrinsikoki propio dituen simboloak. Erraminta modukoa, materiala erabilera instrumentala duenean. Eta eraikitzeko. Honekin guztiarekin, materiala ez estrukturatua, erakargarria eta moldagarria izatea komeni da. Ezaugarri sentsorial eta fisiko anitzekoa. Material kantitatea ere aintzat hartu behar da, haur kopuruaren, espazioaren eta adintartearen arabera. Materialarekin aurreskolan egingo den antolaketa ere garrantzitsua da, hala nola biltegia txukuntzea. Denboraren ebaluazioa. Denborak izan dezakeen erronkarik handiena, haurraren erritmo biologikoak eta eskolaren erritmoak koordinatzea litzateke. Kronos eta Kairos nola uztartu. Haur txikiak propio duten berezko denbora batetik denbora partekatu batera pasatzen dira jendarte dimentsio baterako garapenean. Errutinak eta jarduera egonkorrak erreferenteak emango dizkie aurrei, baina egoera ezustekoetan gertatzen diren beste ekintzei aurre egiteko konpetenteak ere izan behar dute.
Denbora antolamenduaren ebaluazioa egiteko, momentu bakoitzeko ezaugarri eta behar izanen azterketa egin beharko dira. Harrera eta agur momentuak, proposamen irekiak eskaintzeko momentuak, proposamen zuzenduak egiteko momentuak, eguneroko bizitzako egoerak, beti ere, erritmo biologikoak errespetatuz, eta eguneroko bizitzako momentuetako proposamen ezberdinetako trantzizioak ere kontuan hartu beharko dira. Orain arte, haurraren eboluzioaren inguruan hitz egin dugu, eta ostean, esku hartzea eta haurraren nia eraikitzeko prozesuan eragina duten faktore guztiak aztertu ditugu. Azken puntu gisa, nork ebaluatzen duen hitz egingo dugu, eta honetarako, ebaluazio aginduaren inguruan arituko gara. Zer da ebaluazio agindua? Hezkuntzan markoan, ebaluazioa egiteko zehaztapenak ematen dituen dokumentua da. 2024ko urtarrilaren 22an argitaratutakoa. Jarraian, ebaluazio aginduaren gako batzuk ekarriko ditugu. Zer dio hezitzaile taldeari buruz? 24. artikulak esaten duenez, tutoreak ebaluazio prozesuaren inguruko datuak bildu eta idatziz jasoko ditu. Tutorea izango da ere, ebaluazio saioetan, ebaluatzen ari garen haur horiekin dauden gainontzeko hezitzaileekin ebaluazio saioa koordinatuko duena. Ikastetxeek ezarritako ebaluazio mekanismoekin, ikasleen ikaskuntza prozesua ebaluatzeaz gain, irakasleen irakaskuntza prozesua ere helduko zaio. Ebaluazioa, behaketa zuzena eta sistematikoa bidez egingo da, baita familia edo legezko tutoreekin izandako elkarrizketetatik jasotako informazioa. Familiak. Ebaluazio aginduaren 13 eta 14 artikuluek familiari buruzko zehaztapenak ematen dituzte. Alde batetik, guraso edo legezko tutoren parte hartzeaz eta bestetik informaziorako eskubideaz. Honetan, familiek ikasturtean zehar 3 aldiz gutxienez 3 hilean behin informazioa idatziz jasoko duela adierazten du. Gutxienez, banakako 2 elkarrizketa egingo direla, bat ikasturte hasieran eta beste bat bukaeran, eta talde bilera bat ikasturte hasieran. Hala ere, beharrezkoa ikusten diren momentuetan elkarrizketak egingo dira. Idatzi hauen formatua, eskola edo haurreskola bakoitzak erabakiko du. Familiei informazioa emateko dugun arduraz gain, familiak informazioa eskuratzeko bidea direla ere aipatzen du. Horregaitik, ikasturte hasieran egiten den elkarrizketa bere biziko garrantzia izango du, haurraren ahalik eta datu interesgarri gehien lortzeko. Ebaluazioaren helburua. Ebaluazioak ikaskuntza prozesua erregulatzea, haurren zailtasunak eta aurrerapenak detektatzea dauka helburu. Hezkuntza ekintza ikasleen beharrizanetara egokitzeko eta konpetentziak zenbateraino eskuratu dituen egiaztatzeko. Ebaluazioari buruzko ezaugarriak hezkuntza proiektuan zehaztu behar dira eta haurreskolak partzuergoak zehazten dituen dokumentazioan dituzue xehetasunak. Programazioak. Ikasturte bakoitzeko urteko programazioak egingo dira, ekintza planean txertatuko direnak. Bertan, ikasturtean zehar egingo den eskaintza eta esku hartzea azalduko dira. Hezkuntza proiektuak definitzen dituen metodologia, erabaki eta ebaluazioaren ezaugarriekin lotura dutenak. Kurrikulumeko konpetentzia espezifiko, ebaluazio irizpide eta oinarrizko jakintzak oinarritzat hartuko dira. Programazioak irakasle jarduna ebaluatzeko eta proposamenak aldatzeko eta hobetzeko erabiliko dira. Ebaluazio saioak. 17. artikulua. Ikasturte hasierako ebaluazio saioa egingo da. Haurra eskolaratu eta hile batera honetarako familiarekin izandako elkarrizketan jasotako informazioaz baliatuko gara. Baita txoste mediko edo psikopedagogiko edo sozialetatik egongo balira. Saio honez gain, beste 3 ebaluazio saio egingo dira ikasturtean zehar, 3 hilekoan behin. Lehen aipatu bezala, ebaluazio horietan jasotako ebidentziak idatziz jasoko dira.
Azken ebaluazio saio bat egingo da ikasturte bukaeran. Hau, ohiko 3. ebaluazio saioarekin batera egin daiteke. Dokumentazioa. 26. artikulua. Ebaluazio agiri ofizialak urrengoak dira. Espediente akademikoa, historia akademikoa, ziklo bukaerako aktak, eta behar denean, leku aldatzeagatik egindako txosten pertsonala. 28. artikulua. Banakako ebaluazio txostenen formatua eta edukia, ikastetxe bakoitzak zehaztuko du bere autonomiaren esparruan. Aurreskoletan jada, honen xehetasunak dituzue. Ebaluazioa eta autoebaluazioa. Ebaluazioa aurrezkuntzako lehen zikloan ulertzen dugun honen arabera, haurraren eboluzioaren argazkia ateratzea eta hori jasotako ebidentzien bidez dokumentatzean egiten dugun prozesua izango litzateke. Argazki ezberdin horietan, haurrak garapena duela ebidentziatuko genuke. Garapen hori guk eskainitakoaren ondorio izango da. Eboluzioak ez balego, lehenik eta behin gure proposamenaren egokitasuna ebalotu beharko genuke. Haurrari eskainitako espazio, material eta esku hartze hori. Haurraren garapen harmonikoa edo espero dena egonda ere gure eskaintzaren ebaluazioa egingo dugu. Aproposa dela, ebidentziekin jasoko dugu. Espazio eta materialen egokitasuna edo aldaketa proposamenak nola egingo ditugu? Behaketaren ondorioz, erabiltzen ez dituzten, garapena oztopatzen duten, kaosa sortzen duten, segurtasun afektiboa bermatzen ez duten, garapenaren autonomia ahalbideratzen duten material edo altzarien eskaintza, berrikusi eta planteamendu berriak eskainiko ditugu. Baina nola egingo dugu gure esku hartzearen ebaluazioa? Metodologiarekin aurreko moduluetan landu bezala izango dugu jarduteko modu bat. Aurrekoan esku hartze estiloari buruz hitz egin genuen. Non dago muga? Zer da bakoitzak aportatzeko propio daukan hori? Aberatsa izango dena edo kontrara? Haurrak behar duen orden eta sistematizatze horretan nahasmendua eta segurtasun faltara eramango duena? Non dago muga? Esku hartze estilo bateratua izan da ere, hau da, eguneroko ekintzetan izango ditugun koreografiak diseinatuta izan da ere, egiten dugu gure mugimenduen hausnarketa? Detaile txikiak handi dira, eta zer egin behar den hori argi izan da ere, nola egiten dugunari ez diogu erreparatzen askotan. Ze hitz erabiliko dugun zehaztuta izan dezakegu, eta horren lanketa norberak egin eta kontziente izan. Baina momentu honetan ze tonu, ze begirada, ze keinu erabiltzen ditugun ere, jakin beharko genuke. Benetan, gure esku hartzeak haurrak merezi duen hori izateko.